Ongi etorri humorearen epitemo abstraktura zarramarrara. Hemen naiz irratian zuzenean, oinatitik Euskal Herrira. Hemen zuekin Iker Plazaola. Eta hemen zuekin Keller Zerbeza ez dako patrozinadorek. Arratsaldeon, Gabon eta egunon Ameriketan bizi zain diasporako Euskal Herritar danari. Ez da izatik bai, batzuk ternuan bizidia. Noski baiet, gaur zarramana podcastan irugarren atal hontan, maitasunok iku izpide, baina izu, lehenengo eta behin, nien aiz inigo Asensio, eta hau ez da saberri ganar, baina igualdoz, ze txatxi piruli pasaku eta txatxez pa piruli behintzat? Bai! Bueno, eta behin batian, Loiolan, Meriazan, antxen ikusi nuen, Eskatxabat plazan, eta behin, esanen maura, gertatzen dira, eta gertatzen da, bat, tupusten, dermente, maitasunakin topo jendozula, ez da kitu tripetan dakutzun tximeletak edo gastroenteritis, bat. Tupust, ez da topo egin, Ez, tupustean maitasunakin topo jendozu, eta tupustekin. Tripetan dakutzu, igual gastroenteritis bat, edo virusen bat, edo igual maite milu da zauz, eta maitasuna zer da, maitasuna itzua da, baina itzuatek maitatu leke, bai, maitasuna berbi, formula matematiko baten aurrian ete gauz, baliteke... Maitasunan formulia zatibigei bosta. Eskerrik asko potene. Eta gaurko programan, mintzagai ogiguna maitasuna. Eta ogiguna da, denbora desente, amaikako geroz eta prekarixua badan honekin, tema hau komentaiko. Así que, guazen ya astera gaurko demia, Zarrama Podcast irugarren kapitulua, gaur maitasuna. Apa! Vinama buscar, vina robar malai. Eta egisa da, aurreko baten, ja, azte bete pasau da poten, gure ikamikatik, gure azarre, bueno, Euskal Herri dana, zutunik jarri hauen azarre hortatik potene. Ni GKS eta zuer nahi o al revés? Bueno, ni jarrai. Bietan jarrai. Potene, maite zaitut. Fuerte. Barkatu. Eta gaur berriz nik ez zaitu maite. Zerotik hastia. Bueno, igual no, baina gaur zerotik hasiko gara potene. Game over. Ba, SB, potene nire ezin berba orduan. Bat kartak idatziko gara, ez Josu, nila nau kokoteaino. Zeraina aurrako hastian batek esan ozta honek salbame muten dago. Lehen bakarrik meriendau eta ber baiten dula. Deluxe, limon, naranja... Ez. Gaina Kiko Matamorosoekin Josu, konfundiu zau ez, zube... Bueno, hor jareko asuntua. Gaurko maiasun temia trageliko gonbidatu bat eukiko dugu. Ola hartako pantera potene. Aupa, Gabon. Arrastion, Egunon Ameriketan, Aidajon. Ternuako gure kidei... Sortziak bat. Sortziak, hori ez da behar aurrera, baina sortzia bat ez. Sortzi bedatzi 10, 11 beba gauz. 11 gara. Vale. Itziar... Itziar, bueno, gure ninja, aurreko, lehenengo ataletik pin bat taldeu zuzenketako... Ez dakit, asmoakin eturrian, edo lortzen da bien. Itziar arkauz txalo da. Artzai postua jarri bastaz. Artzai postua, bai. Artzain. Eta eskerretik, pubertare konstante baten dauen gure mutikotea, Josu, Peaky Blinders serixia zer dan ez dakixen mutikotia. Josu, merienda duzu? Hartu zu bokata txorizo? Bai, hartu zu bokata txorizo. Aha, bueno, eta gure gaurko gonbidatua ja orkestera fangonez. Ez dut importa, ondo bentzen maixatzu, Gure gaurko gonbidatua Logroñon jaixo zan, Logroño oso presente dau, programa ondan ez da izabazen jendan, budista da, eta zapore gogokoena behan mandarinia da. Txikitan txirri paiazua izatia gura eben, baina atzinean etzegoen lortu. Ez okolako emeste pasta de dientes mozuan botateko. Gaur egun txaranga zuzendarixa da, eta bere izena da, Aitor Bengo Sarbede! Apa! Bai, Josu, barkatu baina... Ondo geratzen da, Barkatu, ez da gura faltoso izatia, baina...
olako kantutzar batekin ez niozu indantza, hola. Ez da tia Carmelen eskontza. Hori da berri txarrak joten eta zu... Es que... ¿Qué pasa? Hola, por favor. Baina zantzu Logroño dikan, ni? Baina gizurra da... Zepa zinen da, Oiartzun dikan Logroñoa... Oiartzun... Da, Oiartzun errentea eta gero Logroño. Nahiko gertu. Nahiko gertu, baina... Baina ondiokan ez. Baina ez. Zamote baina mendika, markatu, Jarezuten kantan ekoizlia produktoria mendo lagukin, Martín Mondei, mesedez. Martín, ez du iso berden dagoela txalo bat. Martín. Martin Mountain, esan duzu? Monday. Monday. Astelena, Martin Astelena. Wednesday. Euskal Herriko eta Espainiako ekoizle hoena. Beitu, goza esan gutzute, Wednesday aipatu gula, oinaten Wednesday bat dau. Wednesday bat dau, baina... Hor jarriko, baina ez da azkenian. Txon. Bengo. Cotilleo, Bengo. Fit. Wednesday with the production of Martin Monday. Horrek. Wow. Horrek emutu Fermin Guruzan, hande zau System Revolutionan. Wow! Aitor. Gero ez da izgeixau. Bueno, Aitor, kantu hau single bada, disko baten barruan da, goteigu zupikin bate, ze momentutan gauz, zauzen edo. Promo. Promo bikin bat, hori da. Spama. Bai, justo kanta hau da diskoan aurrerapen moduko bat. Abitu. Orduan, diskoak izango txu gutxi gara bera 8 kanta hola. Eta, horietako gehienak Martinekin, Jut Mondeiekin. Hor da, hola, berriro, hostia. Venga, Monday. Eta nun grabauta, nun ekoitzikia eta... Ekoiztu jugu, bere estudioan daula mendabian, Nafarroan, eta gero ahotsak etxean grabatu jut batzuk, eta bestiak bai berekin. Eta topeni Martinekin tope. Perfecto. Eta diskoa noiz egongo da entzungai edo... Entzungai printzipioz dena ondo bali madijua, bendu hasieran edo. Venga, perfecto, adi egongo gara. Durangoko azokarako? Oia ideia, Vale. Gube Durango neongo gara. Potxe eta lotx gara gu. Pasauko gara zure estanetik. Bai. Baina nahi Kuku bueno, potene eta nibe egongo gara, lo que pasa... Durango que está aquila. Guzango gara, baina ez da kisei. Oiukatzen, en plan, bengo gizajo da, latzetik Bueno, bengo, maitasuna. Vale. Zer da maitasuna? Zer da? Itz potolua maitasuna. Maitasuna esan da zer atorkizu. Abstraktua, ez da? Bai. Zuk tximeneta noto balditzu zu tripan, noiz bai? Bai, Mondaiek itzen xabenean ekoiztzi bere kantu. Bueno, laguna artiare bai maitasun bada, ez? Noski, bai. Horregatik gana, azkenin ikuste nahiko abstraktua dela, eta bai, aldu izan azkenin laguna arteko maitasun bat, familia diezu maitasuna, edo pertsona bateik kasu honetan. Bai, maitatzea nik uste maitasunak mundua mugitzeula, nik uste baiez. Zure ustez Euneko unian, bai. Hori goienako titularra izango litzak. Hori goiena, albisteak. Ze goiena kontu ezberdina dauz Twitterren eta hau community manager izan garenok badakigu osondo. Potene, maitasuna? Nik esango neke herrialdean arteko jarrera, moura ulertzen dut. Adibidez, Euskal Herrixia eta Espainia, Frantzian arteko erlazio bat toksikoa da, azkenian maitasun hori toksikoa da. Oso. Gero... Bata besti mobilak ikusten dira. Ez, baina Espainia gura dau, azkenian. Frantziak gura dau. Gero... Nik galdera badako torre. Nizan behut, jendiakiko aldula maitasun bat, estatuakiko ez. Ez, baina... Beitu adibidez. Bai, hori bai, baina... Upa! Bazpare. Gero ikusten dut Kuba dela maitasun libreko herrialde bat. Herrialdez. Oñati bere gara izan zan moguan. Ez, Oñati da eki eta ma primua eta fuera. Kauza bat, zein gozu, herrialdien errepaso bat abezelari son arabera, ze Vietnamera inoa jateko, ni bildur naiz. Ni kikilduta nago. Beste bi komentako eta jazta. Vale, beka, bota. Horrengoa, Irlanda maitasun iraultzaile da. Nire ustez. Eta gero, ja horren kontrakua Alemaniana oso nazixa. Ya está. Txalo da poder, eskerrik asko. 11 babesturiko tartea. Itziar, zure ustez maitasuna zer da? Ni maitasuna zedan ez dakiten esan zuten behitu inot. Osa, nik etxeko lanak inot. Bai. Eta, bueno, hola, definizio luze bat egon da, azkenengo zatisakin gatu nez. Jartenean, emozio eta esperientzia sorta. Orduan, endoskopia bat maitasuna da. Maitasuna da. Gora eluiar. Joder.
Bai. Eluiar erten dago. Nik gehiketan esaten gauza bada, nik uste dut, ja, maitasun, bueno, ez dakitzu, harreman amoros horreik, janez. Batzutan da egoera bat, nik uste dut porro bat erreta B ez nebela ulertuko. Hau da, ez dakitzu tipo instrukzio bat erosten duzu nire, ez dakit lavadora bat, ez dakitzula zela funtzionatzen duen, hola, instrukzio bat biako nebela. Ikeako hori da. Ikeako... Hizkuntza diferentetan etortzezatzun instrukzio zea horreik, hori gurotzenik ez dakit. Ikearentzako noizko maitasun mueble bat. Mesede! Minimo hor, nik ez dakit instrukzioa normalean badia tako bat, minimo kamisetatan entorten dian tiket horretako bat ez da. Nola tratau. Edo Mr. Wonderfuleko zea bat, esaldi bat jakiteko zein bioten. Uste duzue maitasuna gaizki ulertuta dauela? Askotan toksikoa dalako, bai. Toksikoa dalako? Bai. Zerbezak bezala? Bueno, bai. Nik uste zerbezak kontrolatzea erretxagoela, maitasuna baina. Upa. Maitasuna zehose, kontrolau ezinan zehose dala uste duzu, Aitor? Dinot. Nik uste, baiet, emozio guztiak ezin dela kontrolatu. Bestaletzen emozioak ezango. Efectivamente. Jode, barkatu baina ezke kalereko konfiatuak gabitze karten, Bai. Ojo, hemen disko barrixa dator, Aitorren disko barrixa hemen sortu bidu. Maitasun pila da diskortan, bai. Bueno. Por cierto, diskoak zela ukiko du izena, bueno, horre. Maitasuna. Aurreratu leikeo, ez? Vale. Oandik ez bazpared. Vale, perfecto. Bazpared. Ez que guztela, ez dakigune zea, tempusak eta hola. Jarko jot maitasuna, igual diskoa, ez? Baitu? Maitasuna zarra. Hilderen argazki bat igual. Edo Mondeiena. Mondeien Aitor. Mondeien me malimado Hitler, oza... Duda barik, ez da izan ustot arrakala handi bat egon. Bai, duda barik. Nik, propo badakot hemen... Venga. Bueno, dago propo diferentia, baina bat, da, bai gainean jartera noia debaterako gai bat. Oso ondo. Dala automaitasuna. Oso ondo. Hoi ondo, bai. Atentzione, bai? Automaitasuna baina gaur eguneko rollotik. Hau da, gaizki ulertutako autoestima da gaur egungo diktaduretako bat. Bai. Txoin esan berriz. Hau da, oina adibideakin asko sobetu ulertuko da. Barkatu, baina ontako musikia badaku fondotik pompa eta zirkunstantzia edo. Begira. Txoine, naiz irratian. Bai, honia muten dago Isabel bigarren agertu bidala. Maitasuna. Zombi moura. Epikotasuna, Horregatik. Erroiua da. Gaur egungo diktadura da, motza naiz, eta harro nago, horrelakoa naizelako, eta norbera den modukoa maitatu behar delako. Ze mierda dau. Horrela doa gure gizartea. Aitor zeu... Mama sin manos, ez da? Bai, egia dena, gaur egun dena oso, ez? Batez ere, Instagramekin eta olako gauza guztiekin automaitasun hori ez daula oso argi. Zematen dula, mundu guzti ez dizula, bai, enbertzu ondo zure gorputzak egin zen, baina gero egia dena da, gorputz horiek idealak diela. Edo behintzat, olako itxura bidakatela, ez? Nik uste. Hemen... Kabela hau serio da igual, Bai. Nik uste arazo handi bat dola, eta batez ere horregatik, ez? Ematen dulako gorputz perfektuak, karo, balimakazu gorputz perfektu bat, bizkat, ulertzen perfektua ez gaur egun, hoi kanon badela, Mezu bat Euskal Herriari? Bakoitzak maitatu behar bere burua eta bere gorputza den bezala. Bueno, etxoin, eta den bezala. Vale. Nik uste, ez nik uste dutela azkeni, gai hau garantitxu dela, eta batez ere gaztiei izango niela, nire gaztien aztela ze hostia. Baina, bueno, nire gaztiei izango nien, baitatzeko behaien gorputa eta bere burua den bezala. Pues usa maturtako zu, Aitor? 35. Baizea. Ai, ama. Que susto. Esan bine ben. Ez que botox jarrina. Bai. O frigorifiko bat esartzeza gabetan, o... Galdera bat. Aitor, zutan erartian zenbat urte dauz? Venga, asmau. Hostia, galdera ona. Bai, badakit. Horregatik egin dizut. Onartu gimiar dira, gozo horreketa. Zenbat? Bi, esan dago. Bai, hori ondo geaketiatik. Bai, ondo geaketiatik. Oie esan benetan pentsen duzu. Oie esan benetan, Aitor, venga. Buru horrekin. 2-0. Horrea pasau inzara. Ez. Lau. Egitan. Tartekoa. Bi. Iru. Aitor, lehen bi esan duzu. Iru, oso! Eskola matematikak penkatzen ditun beti, markatu. Markatu nire matematikako irakasi ahi. Nola aukentena?
Ostras, tú no. Bueno, ya está. Bueno, esto importa. Bueno. Aitor Rostoto geratu zara, lasai. Gu ginen, hizkuntzan taldekoak. Matematikak. Hori Zuk beni izan gizarte naiz, bai. zientziatakoa. Bai. Ni be normala pentsatzen dut nire mouko kalamidade batekin maitementzia ez dela normala, así que ni oingoz... Baina eta hori nondik atero duzu? Automaitasuna. Nik be normala pentsen. Beha Automaitasuna. ebinen, Arixa topaitu. Hombre, a ver, es que... Bai. Ez da, berriz Puntia, Arixa oida. itzen. Tira, soka tira. Bai. Nik ez dut, ni normala ikusten dut nire mouko kalamidade bateatik inorrez maitemendu izan da, ingoz, oso normala pentsa izan. Bai. Uste duzue maitasuna gauza toksiko moduan edo uleketan duela gaur egun? Beitu, nik gauzat esango zuet. Nik uste dut, dakula baita eredu batzuk Bai. bastante toksikoak. A ver. Gurot esan. Romantiko adibidez, bai. Hori da, Juanka. oso romantikoa dana, oso, ze jasoten du, denporana, instan be bai, ez? Ikusten dan bakarra da, gauza politenak, edo pelikulatan, edo Bai. Disney esatean oia, baina, Bai. dana oso romantizauta eta oso tal. Nik uste dut, aurrekoan komentarian gaiben da, hori dala, beste eredu batzun biharra dakula, ez? Azkenin rolak daudenian ja toksikoa da. Zezukin bertzu gauza bat, Hori da. Olin mazan mutia, olin mazan neska. Orduan ja rol horiekin ja... Suposaketan da zeo, espero dala zure gandik edo... Bai, hoi da. Nik hor dakot gauza bat oso polita. Bai. Bueno, hau, betik esaten dut, baina oso gomendagarria. Ez dut bukatu irakurten, baina, bueno, asiria bakarrik. Plazer bat izan duk Benito. Asiera beti polita izan. Baina dau liburu bat bengo. Dakona izena, bai, plazer bat izan duk Benito. Nik uste dala gida liburu bat nola entierro pertsona tilo horretik. Zein da Benito? A ver, Benito Lertxundi. Ze tontua da. Eta Benito argazkisa da... Gure Benito beste bada, Benjar da, bueno. Benjar. Benjar. Oi, Benjar. Bai, gorantzia. Bia hundi. Eta idatzi plazer bat izan duk Benjar. Bueno, a ver, eta... Ixa ez gintze bat inozu. A ver, bai. A ver, zela dau. El amor, espainola da gainera. El amor en la sociedad del riesgo da, bai? Eta hor, defendatzen dauen ideia bat, da, erakartzen gaituela min ematen digun horrek. Hor, defendatzen du hori. Vale, garatu zeki eske interesa udoz, baina gegetan bazara portalian, belen ere zina jau. Maite minduta balin mazauz, azkenian maitez minduta zauz. Bueno. Hortia, eske... Ez que konstanteki aurre aikeko gogo dukit eta ez ziniki. Bueno, a ver... Ez que hori ez ulerketia. Aitor, bai, galdera bat. Josu, barkatu, baina oso zera, bosera male, astunen bosera male... Ez que galdera bat inbixat. Oso, Galdera. Ondo. Emaiok. Maitasuna versus gorrotoa. Vale. Saioki. Planteuko zut bat, 2, 3, 4, 5 gauza, eta zuk esango zu ea maitasuna edo gorrotoa. Upa. Vale? Tarteku ez dau. Gube erantzugik, Tarteku ez dau. Tarteko ez dau, bai. Gube erantzugik. Eraixa. Plan, askia. Telefonan komodoina eta dena... Hori, publiko. Publikoan Aldun, komodina. vale, erki. Venga, bai. Toma, vale. Erki. Bada Kuba eta bestia Alemania. Zenbat jute edo erabiltzeko? Kuban Alemania. A ver. Zenbat? Zenbat jute erabiltzeko, zenbat komodina? Komodinak. Bat eta igual. Bat publikoa. Vale. Bat irazten baut, vale. Hori da. A ver, Vale. Bat eta igual. Aize girotua. Maitasuna. Vale, gero katarru hartzen da, Ja, nik kriston gorrotua. Euskaldunak ez du katarru hartzen. Ala. Bueno, bai. Euskaldunak COVID hartzen. Oie gila da, Ni erdi baltza naiz. Zukubako, zera. A ver, COVID asan eta bai virus kapitalista dela, bai, orduan... Zuk geniak guztiz baltzak dako zu. Datu gisa. Insaluz. Ez naiz arrazista, baina... Insaluz, zantzu? Insaluz. Buah. Gorrotoa, bai. Grifoko ura hoena, oi hartungo hoena. Hortxe zauzu. Hemen azten da, Rolloa, Aurum. Aurum, zerbezia. Ah, hostia. Zela, Aurum durba, ez zela tani, hostia, pues igual. Eta kebab durum pirriera. 22 zentimo. Zerbeza salida, bila esan. Ni kalimotxo kengatzen, oza, que... Kalimotxo? Bai, gorrotoa orduan, bai. Osea, Aurum gorrotoa. Vale, zarramarra. Gorrotoa. Itxo nio gai bukatu arte. Maitasuna, venga, maitasuna. Pelotero. Eta Marimototx. Eta Arantxa Tapia?
Eta leturia? Ez dakit zinen. Orain gauero ibiltzen Maitasuna, tope. Vale, oso da eto txalo. Barkatu, Ni izenekin oso txarren azela, barkatu. Serio. Bueno, esango dutzugu, Arantza Tapia da Eusko Jaurlaritzako bozeramaile ez, baina jefezillo. Maja bat. Sailburu bat, da? Sailburu. Zein da esketak izenen? Industria, sailburu, holako zoze. Bai. Holako zoze. Industria. Industria ez dakit, baina holako zoze. Ze partidakoa, bueno. Zer gertatu da hemen, guazen! Hala, potxe eta lot. Bai. Bueno, gu beti jendiak ingo dez politikariak, gu jendiak. Hori, jendiak. Gauzat komentakia, nik uste dut, baina ez duzu uste gaur egun maitasuna, ez ja jausik ja joera orokortutan edo ahotza edo batuti ero onda baina esaten, ez maitasuna romantikoan eta ez gorrotuan edo bestia, baina ez duzu uste maitasuna dagoela pini bat desfasauta, ez dagoela modan maiaketia? Ez duzu uste, eta ojo, porque nik uste dut aragi gozetik eta irudi konstante eta bortitz batetik bizi garela. Osea, nik uste dut irudikaketako, bai, maitasuna dagoela, bai, baina maitasuna kolokan dago. Osea, maitasuna da Anasagasti nulia momentu enten. Baina, eske hoxe, igual hortago, jaz, ze da maitasuna, ze maitasun dago oin? Ze maitasun mota dago. Ze maitasun mota dago. Ze tokaiten da oin. Nik uste dut maitasuna dela, eta ebez, Aitor, zuk lehen komentu oso, maitasuna kolore asko dako. Bai? Kolore urdina, berdea, horia, gorria, beltza, Sálvame limón, beltza, Sálvame naranja, Sálvame limón, Mónica naranja. Eta maitasuna, adibidez, lagunen arteko maitasun bat badau. Bai. Nik, eta hau, honik naski emongo dut zuen. Nik esperimentau dut, lagunen arteko maitasuna puntu bateraino dala, pertsona hori besarkatu, puskarra gota, eta persona hori puskarra hori aguanteko kapaz balen bada, laguna. Nik akaiten dut hori apiazo bali. Eta froga garantitxoa, ja? Zer? Baina konfiantzia maitxo den gentiakin. Zubiko kiroldegian bebai? Zubiko kiroldegian, a ber, segun, kumun, claro, aldagelatako kumuna baldin badia. Gero Manolo pasegin bada. Maite zaitut Manolo. Maite zaitut Manolo. Txo, nik mak txikia. Oso ona. Joder, Javi, eskerrik asko. Bengo, zuk maitasunan inguran inozu kanturikola... Bai, pila bat. Adibidez? Batzutan pizkat moña zan nago, jogia da, tio. Bai. Baina hori bebiarrezko da, hori eta egin bidea. Barkatu, Etor, moñaz, hori da hitz, bai? Ez dutela entzun? 5 urte minimo. Bai, zure garaixan. Apur bat edadez kanpo harrapotetzu ban. A ber, esan kantun bat aitorrola entzuteko. Bakarrik, adibidez. Bakarrik. Bueno, bakarrik. No ez, bakarrik. Ez, jo zure beste kantu da. Bengokin, ez Xabier Saliasek. Azkenin maitasuna horre onda beti, oza, poesia, musikan, eta azkenin maitasunak munduan mugitzeu, eta itzen da beti gai garrantzitsu bat. Eta hor da beti, eta horrengo da. Beraz, hor dago lako edo komodin bat delako? Hori da. Ze, nik uste dut kantante askok... Zuk egiten gauzak, zertik egiten juzu gauzak. Edo zer gauza? Maitasunagatik. Horregatik. Como doy el amor... Silvio Rodríguez. Te doy una canción. Te doy una canción. Como un disparo, como un libro, una palabra, una guerrilla. Venga, como doy el amor. Eskerrik asko Velodroma. Eta no había kantu honekin kojotean. Beti kajar dezu kantu hau. Aitor, eta zuk bengo izan da sortuxatzu maitasuna o maitasuna jaso dozu bengo izatetik. Osea, ez... Galdera. Ez Aitor izatetik. Famosua danetik, a ber, ligau da. Hori da. Zaten zu zan berriro? Ligatu nervioso jarri da. Maitasuna jaso dozun. Bai, oza, musikakiko bai. Musikakiko eta zurekiko. Ez, asko ez. Asko ez? Da pixka bat? Pizka bat bai. Vale. Horrekin konformatzen. Bi mutur horrein artiak oso orduan. Maitasun pizkatekin altu ondo bizi, Bai.
ona bada, ez da? Hoi da, gutxi mino ona. Bai, hori bizitzan, oro Naikua. Ez, zea danetan errepikatzen da. Lehen Aitor, gauza desan dozu, baina maitasuna askotan errepresentatzen du beti bikotekide baten. Hori da. Eta zuka esan dozu, lagun arteko maitasuna badau, familia... Musikakiko maitasuna. Hori da. Familia kiko edo familia arteko maitasun hori badau. Uste dozue maitasun hori askotan bikote moduan errepresentatzen dula, hori krisialdi baten edo dauela? Hau da, persona batekin, bakarrik asebenean gauza konkretu batzuk konpartu zek. Gaur egun hori bastante difuso dago, ezta? Hainbat termino ere dira, polimaitasuna, bai. eta alako gauza. Eta orduan, zein galdera? Aber, krisialdian dauen, bikotekidetasun hori. Erromantikoan ikuste bai. Erromantikoa. Bai. Monogamia baino gehiago, pertsona batekin konpartikia, zea. Igual monogamia da, bai. Bai, hori da. Endogamia oinatin, hori bai. Endogamia oinatin. Monogamia. Monogamia, igual Donostin. Oñati Euskal Borboiak, ez da. Bai. Bai, hostia. Bueno, hori esaten dute. Euskal Borboiak, zazte. Bueno, aizu. Adierazpen berri bat izan da. Ze problema hula hau izen berrein aukitiakin. Aizu, bakoitzan mokua da. Bai, elorza, anduaga. Ugarte, igartua. Horte, dirua da orduan, no ze? Bai. Dirua eta lenguzinak. Poltziko batzuta, baina nik ez, hori da. Baina bestela bai. Galdera bat, edo zuretzat zein da maitasun kanturik politena? Edo zeinena, ez? Osea, ez behana bakarrik. Ez. Buah, maitasun... Alda izan automaitasuna, alda izan beste batekiko maitasuna... Bai, hori da. Ba, ez dakit entzertan nola. Ez, bueno, nik neria... Justo kanta baten izakit. Nik neria jarriko txuen. Bale, beto. Bai, nik uste dut hau dala abesti guai bat. A ver. Maite zaitu. A ver, mesedez. Hau tena urkullu dago, Hau, bai. Urkullu. Ez, behitu, Ez da, hau ze. Ui. Zete jozue. Bai. Y yo sigo aquí esperándote tu dulce boca ruede por mi piel. Hori da neria. Zuria? Markatu epoka hortan oso. Agustina zu amar segundo pentsatzeko. Vale, bestiok. Ez keot pentsatu, barkatu. Animau izan bida, derrigorrez? Olako animau izan bida? Bitu dau, sorotan belen bat. Ez da maitasunana da, maitasun esa, de hecho. Orduan maitasuna. Vale, markatu. Ez que nik badakot kantu bat. Bai. Nik be hortin oian, triste bizina izeta, hilko banintz jobe. Bilintz, lehenengo euskal depresiboa. Bueno, nia. Aitorre ojo. Mikel Aboa gure bazterrak. Hombre, maite ditut maite gure bazterrak, lambroak, izkutatzen dizkidanean. Euskal referentea. Eskotatzen duen, ez didanean ikusten usten. Guraita, Mikel Aboa. Mikel Aboa guraita. Guraita? Zeruen. Denona nik uste. Bitu, oñati moguan. Oñati moguan. Oñatiko igual gehiago borboien, baina bestiena bai. Oñatiko Ruper. Bai, hemen daku Ruper ez da ikusi osun Ruperren. Bai, fingatu bai. Gure lider gorena da. Bai, ez? Bai, bokal bakar batekin kantu atiko gaidan persona bat. Bueno, poten, ez zureta goze kantu. Nik esan... Hola... Behin batean Loyola lehen kantadot eta asko guztaixat. Lehen begiradakin maitasuna, baina... Musika inglesa dela? Bai. Ninona. Baina inglesez kantauta. Baina gero benetakoa bertzotan. Behin batian Loyolan erromeria zan. Antxen ikusi nuen. Ikeko melodisa barri bat. Bueno, sin más, sortziko. Martin, hartu apuntiak. Bai, hartu apuntiak entierro materako edo. Ez da nik horregun hori. Behin batian oi hartzun, Behin batian oi hartzun. Mende romeria. Horrek Durangon ez da usaltzen, ja. Horrek Durangon ez da... Instagramen... Bueno, igual beste ritmo batekin igual, bai. Bueno, venga. Topau, venga, Aitor. Bale, ingo tekno bat ala ingo dugu. Nik barkatu nere ignorantzia musikala, baina zuk iten dozun generua ze genero da, Aitor? Martin, gure generua zein da? Genero? A ver, genero. Bengo. Genero bengo. Vale. Genero bengo. Orduan aitzindaria
zarete orduan, no? Aitzindari zai orduan. Genero bengo, Zorik, lenguan egon jenitze egiten, ostra, guzti genero egiten dugu, eta esketzak gustaten. Barkatu baina oso zea hona gotzu, Eta hemen bea donez, bea dela enaditua zainet, Martin, zuk zan. Genero, bengo. Bengo eta Monday. Aitzindaria zarete orduan. Karikoitza rollo etorri da bihar, eta bea da, justo... Noiz dator? Noiz dator? Datorren hastia, bi astetara ustot. Eta... Eta bea da baita Euskal Traparen itzindaria. Beak hori esaten dago, baina ez da gehitz. Bada. Zuria zei izango zen, nasketa bat igual. Popurri. Rap, trap... Ez, bengo. Pop. Zate genuen zera, broma zela sukaldatzeko musika. Baitu. Beitu, nik osatzen gozu, deno zure Depende sauketan. zein den errezeta, pues, altzu jarri kanta bat bestia. Igual alaiago bat, diteko tortilla bat, igual nazuin zopa, pues, igual bakarrik altzu jarri. Komuna garbiketako zein, hola. Ostra, oi ondo. Bakarrik, Adez, nerekin, Ni mayonesa eta hori zurekin zauder komuna garbitzen, tope, pixkat, energia emateko, nerekin bai. Eta domeka bat pasaieko edo igande bat pasaieko bixamonakin igual, denbora edo. Bai, denbora, bai, nik uste Denbora. Eskatola triste zaudera, bai, fijo. Denbora triste zauzeneako? Bai, eskutik heldu eta guazen bio beste mundu batera inor gabe. Nik entzuten dut zuek kantuak, Bai. Gero sinadura. Hombre, bai, gu behari edo... Oia, zuek nire. Tesari eskatu show sinadura bat, eta bengori ez. Mesedez, Hemen txola inberko, zela... Hemen, Hemen guk lehenengo grafiti tegen, osea, zeo zengo dugu. Grafititik musikara, bueno. Dago pixkat termino bat hip-hop kulturan dela toiako, pixkat. Pixkat toiakoa ginen, bai. Toiako da, en plan... Toiako, ni toiakoak. Moñas, toiako... Izango zen itzulpen ola on bat... A ber, toiako zer da? Asi den pertsona bat... Txakur bat izaleke. Toiako? Asi den pertsona bat... Sit toiako! Sit! Edo janari japonesa. Mueve un toiako con patata. Ez nio serio, termino hori, toiako da... Asi den pertsona bat, ondikan ez dena ona bezala... Nio prozesu hortan, nola? Vale. Hostia, bakugara toiako. Toiako bat, toiako. Zan behut, nahiko... Txirri eta Txiton Junior toiako. Barkatu. Ez, hau ez da dinguratu. Hau urte nintxat. Toiako. A ver, venga. Barkatu. Joder. Ufa, hori gogorra izan da. Barkatu. Bueno, oza, que toiako batzu zineten. Ja, Leheno, bueno, hasieran denak. On ja ez. Baina toiako, benetako hitz beste hizkuntzateko hitza da, edo sortu dan termino bat, edo... Tipo kaleko hizkuntza. Ez, kaleko hizkuntza. Moño ez beza. Ternuatek dator. Ternuatek. Ez da tokaio, toiako bazpare. Toiako. Tokaio ez. Toiako. Jo, Aitor, nahiko gaina despektiboa termine gai esan, oza... Bai. Bai, da pixkat asirakoa asitza baen, txarra zan. Despektiboki erabiltzen dan termino. Orduan ondo erabilio zu Ikerlen. Gaina, bueno, justo honena arira movida, pues grafitian taula. Joseba Argina. Iten du la jendeak, pues igual, grafo bat da honean, iten du gainean, beste batek beste grafo bat. Orduan, pues, balin bat txarragoa, pues toiako bada, en plan. Nizu... Vale. Zapaldu biti, zapaltzia beste grafo bat. Eta beste olako kale, barkatu Josu, kale hizkuntzako beste termino bat, Bai, es que bastante molodos. Bai. Toiako ondo, bai. Toiako, moñas, geixau? Kalea falta zaizu. Bakatu moñas, a ver, moñas, esan gurot. Bai, ni moñas entzuten be hori. Nik uste, euskeraz dakagun laztea bat, gizajo nahi asko gustatzen. Gizajo da toiako, ez? Gizajo da, tonto, gizajo. Motza. Kotxaua. Nik uste nahiko, terminona dela, gizajo. Koitado, esaten egin dira mamak. Gizajo. Broma da, Hombre, ez, broma da, Gainera, erakutsi behar diozu produzioa. Gaina, Mondei Nafarrakin kontutzeuki, Epa. Ez zara toiako. Nafarrakin, buf. Ez que toiako kemuten dago ez dakit, Eta zeo zeona, toiako, moñas, ontxo zeona. Bai, hori da. Moñas da entre hor. Hori da. En plan, el crack. Hola, esto, buah, ja. Bengo pentsatzen. Makinon. Mondai Makinon. Euskal Ordaina. Makinatzar. Hoi da. Toiako makinatzar. Bueno, bagabitz hizkuntza, bueno, iztegi berri bat sortzen. Euskal Eslanga sortzen, bai. Euskal Eslanga. Euskal Zaindiari eskaeratxo bat. Andres Urrutia. Mergo, bai.
Gure portzentaiakin, Hori. Vale, besutxo bat Euskaltzaindiari. Euskaltzaindiako Beste bat. Baskarikian. Gora Euskaltzaindia. Gora. Ez, gure Euskaltzaindia, ez, eskaera formal. Eskaera bat eta bakoitzak hitz bat esaten. Venga. Improviso dengo, venga. Hau da happening. Vale. Happy? Happening. Happy Flowers, bai. How are you? A ver, bananan. Bai. Improvisa, Euskaltzaindiari mezua. Euskaltzaindia. Hitz bat, bengo. Berria. Euskaltzaindia, berria. Toiako. Euskaltzaindia, toiako. Naiz? Ni. Makinon. Euskal. Pikete. Nagusiei? Esan. Kontuz. Eslanga. Urkullu. Ya está. Oso ondo, mi esker. Bueno, Euskaltzaindiari mezua. Ulertuko dan edo ez. Hori ja euren arazua da. Hori euren arazua da. Gu behintzat euskeraz gabiltz. Hori. Angel Ertxundi. Zure arazua, ez neria. Euskera bir sortzen gaude, oza. Hori da. Eta garrantzitsuan, ez da? Aitor, mailasunetik edo urrunduta, lapikin bat, zure kantuak nola inbiardia, nola dantzatu biardia? Dantzatu, ze lehen Josu hor ikusi du istripu bat egonda. Ez, Altu gintzea bat, da nik izate dizut, a ber. A ber, Josu. Demostrazio bat, ozeo. A ber, Hori da, jarri. Oin Josu da zirkuko siminoa. Faiaxua. Bajoia. Pena. Tristura. Ridikuloa. Humiltasuna. Bala, etxen, A ber. Hemen epaile hon bakagola. Aitzo, barkatu. Josu oso altu dau musikia. Ez, bi aldi jarri dut. Pum, ya está. Hortxe. A ber. Martín nota. Martín Pentsakor. Dudati. 8, tío, Martín. Zortzi bat. Eskerrik asko. Okerrena da. Baina, Josuk igual doze kantu hola jende dantza. Bai. Baina batetik eunera ez, batetik 10 esan. Nik uste... Eskala. Gogoangatik eta hoi 7,5 mango nitu. 7,5. Bai. Vale, azkenean bizitza jarrera da, Imazen igual dab bat, igual zortzi. Hori zela dab. Ez, hola. Zeda hori. Izka ja modaz pasada, baina bueno, guk karringo dugu berri. Dab. Vintage. Hori toiakuek egiten da. Baina zera, baina zera, dab edo dab? Dab. Bekin, dab. Bekin, Dab. Vale. Oso ondo, Eta ero beste gesto matola pinin bat gure... Ez dakile... Zenbat ikasten dugun. Jode. Baina hori oso txungua, no? Ui. Buf. Ez que zein hizkuntza emuten dau. Break egiten duguna, azkenin breakeko pasoa dira. Break egiten duzu? Break egiten duzu, Aitor. Purtxo bat inzake irratiko entzulien dako. Ningo guztotze, bai. Broma, bueno, a berre. Bueno, experimentau dezala, entzulea. Bai, bueno, a ver. Igual soinua, igual lurreko soinua eta hola. Hori. Igual hileke egin gabe, ez? Venga, ingu dantza irratixan, venga. Iru, bi, ez baina soinu bakarrik. Iru, bi. Venga, ba. Mesez, baina dantza ingo batek, dana bez. Dantza ingo ambulantzia eta... Ez que maite hau flipaier, oin hau da irrati zentzen da bienak imaginatzen dugu dantzan gozela. Entenditzen zuek. Es que ni esto tu lertu. Chalo. Explica Mozartako mesedes, o sea. Nik uste irratian dela lehenengo aldia guiten dena eta inbertzen, Eta zeosatik ez da oinartein. Ez da una funtzioa, ez da funtzioa, eta jazta. Na. Bueno, ja denpuria gazteien dabil, edo agorketan dabil. Bai, ja ordua da. Pam. Gure produzitu dut, Bai, hau behakin jau. Hau Monday behakin dau. Berak egin du. Igual hemen... Tuesday. Berriro. Monday, nota? Bai. Entzun duzu. Amar. Oso ona. Txaula, ba, jole. Bueno, venga, ba. Bueno, bengo, lehenengo eta infan horretik ze pentsa osatzu inguru giro hau, merendola hau. Erki, joz. Pasana baina super azkar dena, oza... Ondo. Jode.
Placer bande batez, jo. Eta gaina kobrau miozu, así que... Oraindik ez da bukatu, oraindik... Gaina 5.000 euro eman azkizute, Bai. Eurek emungotzue. Bueno, Eusko Jaurlaritzak ez behintzat. ez, bingenek ez. Bueno, bau ninguna da, bengo, gure programaro ikendu beti, akaborretik kagarro moment, kaganer noian esatera. Kagarro moment eta luzi, kaganer ez du iken. Hori da beste Ikendu gauza kagarro, bat. kaganer da belenian. Eta hemen ez da belenian. Kaganet, bai. Kaganet, Kagarro moment eta luzi ez moment da. Programan, egon da momenturik kutriena eta luzi duena, Vale. bai, zein jan, balorou bakoitzak. Orduan, lehenengo Josu hasiko zara, kagarro momenten momentua da, aberdak uno refektua, Oiarriak agula, ez? Kagarro moment. Bai. Agua ere eta puskarra bota. Agua erai eta puskarra bota. Josu, kagarro moment? Zesaia, kagarro. Bai. Zure dantzien, esan leike. Adibidez. Adibidez, hola, Gaina hor pelikula badau. Adibidez. Kagarro uartea. Hausaz aukeratuta, Paso, ez. Niretzako, kagarro moment izan da, Aitor Sartzeia, zerbezakin presioa, Kendu barik. kendu barik, botella. Gran kagarro. Ikusteko ona dela, biogei baleio. Ez que gran kagarrak novela baten titula muten. Ez da urun bat, 22 zentimugan erosten Oia, zula, oza. ez que, joder, honek... Baina bene jarte, oza... Jartzegu oso nadala, ez da? Cerveza extra, kontinen malta de cebada, joder. Bai, Tio, claro, bueno, horixe. hori hartzunen erosia, esan nahi dut, bertatik, Bai. Kilometro zero. Oia hartzen balin bada ona, izango da seguro. Claro, Isabel entendan. Bai. Ultramarinos. Ez, iso. Ultramarinos euskeraz. Oi, Joserrak dako, ia... Ultramarinelak. Retero zan, Isabel. Ultramarinelak. Joder. Ultramarinelak. Hostia, termino inadiko potoloa, ultramarinelak, hostia. Ez da que ze pentsatu. O Marinel Ultrak, ez? Marinel Ultrak. Nazi talde bat emoten dago. Bai, Marinel Ultrak. Marinel Ultrak. Ultramarinelak, Nik lankide badakot Nik uste Marinel baina- naizena. Han bengalakin, Ostra, hooligan... Behan manejatzen daunak. Puntal batentzako izen bat ona da, ultramarinelak. Claro. Eskat ironia erabiliz, Hemendik gonbidapena. Bai. Pasko jot kilikiri izan, nik uste gustatuko jola. Bai, Bai, nik kilikiri bai, seguro. Venga, Pasko jot. Bueno, Aitor, zure kagarro moment gaurkoa? Kagarro moment. Bai. Kamara leno Logroña, jundela. Kamara leno. Bai, kamera lehen paio egindula. Zela ditu. Fallo. Bai, kamara Logroña junda, ze, Kamara. zantzute Logroñako nintzen untzen du, Logroña junda, eta gotorren da, pero torren da. Hori da. Pelotea mora, pelotea bota yendo zu turroian fondoian, moura. baina... Ez que hasieran kamara Argi etxukun ondo, Ez, baina baina, ja oso ondo dijo. Ba, ez dakigu nola konturatu garen, ze hau zuzenian da. Bai. Baina, hola, Momentu honetan, kasualidadez. gabeko amabixak eta... Ez dute patu, ze elektrizitatea jaurlaritzakoak, osak, Ez. mazpare. Eitziar, zure kagarro moment gaurkoa? Nere kagarro moment argi eta garbi Euskaltzaindiari zeuen mezu ulertezin, ulergaitz... Iturgaitz. Hori. Nerako kagarro moment. Ez que gaina iturgaitz da ulergaitz. Bai, horratik. Orduan bat doia. Tal cual. Horratik. Bai, bueno. Bi kontzeptu bat, ez da? Fusiona oyendo... Pokemon bada, iturgaitz Pokemon bada. Ez. Bata Goku eta beste Vegeta eta juntaien dianean... Bai. Vegeto. Zein da iturgaitzen evoluzioa. Hori hor da, Laura Garrido. Vegeton. Aurrera, joder. Bueno, zure orduan kagarro moment. Ba, Josun dantza... Dantza Que no hasierakoa. Gero beste zeo zein jau. Bai, Gero eso. beste obetu inau. Evoluziona inau eta obetu inau. Obetu edo esain gaizki. Esain gaizki. TikTokeako dantza bai, Bai. Bai, baina eski, Josu momentu aten dantza, Ikustaldeko purua, ojo. neri piztutxatela alerta iktuz momentu dezot. Josu igual, momentu untan, igual zuzenean, Ikusgaitzen badoa, ez da. Ez, hemen geratu naiz. Hemen geratu zara. Ba, netako kagarro moment, maiasunanakin, baina Josu, zure dantzia. Aha, vale. Bueno, bai, Bai, bueno, ez Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Luziez momentu ina alderantziz, potenen zuetako, luziez moment, Luzides moment. Zorionak, txo. muiaio. Hori, Aitorrek asmaduen termino barrixa dudarik. Ultramarinelak. Ultramarinelak. Ona da, Hori hona da, luziez momentu da. Luzio ina eta zorionak txo. Ba, niri gustauxat Josun momentu Tuesday ekoizle hori. Bagrazioz, eta gustabentzat. Zela inosun. Bai. Bai, Bueno, ba, mi esker, Hori itziar. Mi esker. Bai, bueno, Josu itziar Josu. kaixo. Featuring. Bengo zuetako? Neria bere dantza.
Hostia, Ole, Oh yeah, thank you. Baina, bigarren aldezin jauena, hasieran... Hori da, ze dantza, hasierako edo gerokua. Azkena. Vale. Josu, zure Lucy's moment. Dantzak indoia, baina ez doia horrekin. Injun, dantza itxua. Hori... Oso experimentala izan da. Hori izan da oso tabakalera bideo. Experimentala, bai. Experimentala. Bai, nik usto, bai, oso flipi, horriguero, oso... Bai, publiko ganandako gaina, zurixa. Bai. Oso ondo. Bi urteko umiak behulertuko, Inklusibo izan da. Euskadi hau solana. Familia guztiarentzako. Irisgarria. Errespetuz. Aitona Gerardok ere gozatu du. Bueno, eta nire ustez, Lucy's moment, niretako, bai, oso zuekin bat inbiot. Injun experimentu... Bai, jazta. Irrati experimentu hori. Orduan zein ja Lucy's? Hori? Lucy's moment. Zorionak, txo. Hori. Bueno. Hori. Honek emonto Konstituzio Plaza Tamborra da horretik. Bueno, sin más. Bueno, hoxe izan da gurko Sarramara podcast. Bengo, placer haundi bat. Eskerrik asko benetan hona etortiarren. Adi ongora sarietan, zure, zure berri. Zure berri, eta disko barriko zeakin eta. Bai, eta Durangoko osokon joan gora. Hori da, ikusiko gara. Hori da. Zan gizajo, esan mesedez. Bai, gizajo. Bai, Ni jakiteko. Edo beste terminoa zela santo... Sinatu, mesedez. Toiako mingarri janetako. Okerra da toiako gizajo. Bai, gizajo. Toiako da okerrena, oza... Ezin da. Toiako ez. Gizajo, baina... Ironia batekin ondo. Ondo. Akordako ga. Gizajo sinatu mesedez, vale. Gizajo sinatu mesedez. Gizajo sinatu. Sinatu, vale, mesedez baik. Bueno, gaur akaboko dugu ja bertso batekin. Bertso prekario eta improviso batekin. Avanti, maestro. Bai, hori da, bengo importantia. Ni azte naiz, gero zu. Hola exe, vale? Bai. Erdi. Eta pato zua egin du. Da, bertso elkarlaneko bertso. Kooperatiboa. Kooperatiboa bat. Kooperatiboa gara. Naiz irratian, bertso kooperatiboa. Aitor gaurkoan zara, konbidatu tzarra. Oizu zara. Aitor gaurka. Toiakoz nago ingura. Ui. Toiako erantzu. Joder, teitziar. Tori. Bueno, potene bukatu. Kriston plazerra da. Lai. Kriston plazerra da. Hau izan da, maitasuna, toiako eta beste zenbait gauza gure temporada ontako hirugarren atalian. Urrengo astian, geixau eta okerrau. Bengo, eskerrik asko. Urrengo astian jarraituko dugu hemen Naiz irratian, oinatik Euskal Herrira. Kirtek erixetan, urrengo astera arte kontrolian. Maite. Aztu itxea zure izena. Larrait. Eta I-I-O-R. I-I-O-R. Larrait.